Bueno, gaurkoan Irungo Kreperrira hurbildu gara eta negozio berri hau ezagutzeko Asier Alexander Baztarrika du gurekin. Lehenik eta behin ongi etorria eta konta iguzu, Asier, nola bururatu zitzaizun negozio hau martxan jartzea? Egia esan, izan zen dena derrepente. Egon nintzen neskakin nola iritz egiten, nire lehengo lanetiken botaziaten eta esan nuen ni ja ez beste baterako lan egin nahi. Eta egon nintzen pensatzen, ea zer egiten alduan, kese me da bien, kese me da mal, eta esan nuen kreperia montatuko porque azkenean ez daude kreperiarik, oso gutxi daude, eta gainera ez dira ni gustatzen zaidan bezalakoak, nik uste duten bezalakoak izan beharko ziala, eta azkenean esan nuen, kreperia montatuko eta ea zer mauz. Eta komentatu duzun moduan, ez dira oso negozio ohikoak hemen inguruan, nolakoak izan dira kreperia zabaldu zenuenetik lehenengo hilabete hauek? Zer, lehenabiziko hilabetean nola... Lehenengo denboraldia edo hasieratik. Lehenabiziko hasiera, lehenabiziko momentu dutikan, jende desente ausartzen zen dendara sartzen, eta printzipio saltzen nuena zen, batez ere kafeak eta horrela. Baina gero ja pizkanaka hasi nintzen ja krepeak saltzen, gero eta gehiago. Eta, boka dena, eta jendea nahiko gustora, gero gainera nire kliente guztiak dira irundarrak, gero Hondarribiko batzuk bai etortzen dira, eta nahiko konten. Hemen Frantziako mugatik hurbil kokatuta gaude, Frantzian adibidez krepe mundua zabalduago dago, ezaguna da, hori ere nabaritu duzu edo pandemiak oraindik ez dizu? Pandemiarekin Frantziako jendea ezin dira ona etorri, baina frantzes batzuk etorria eta gero berriz etorria, eta hori esan nahi du gustatu zaiela, eta ez dira asko etorri, porque ezin dira etorri, baina etorria batzuk bai. Eta kokapenak ere, imaginatzen dut lokalaren kokapenak zabalpen horretan lagunduko duela, ez da? Iparralde hiribian kokatuta zaude, Merkairun alboan horrek ere lagunduko du, ez? Nire ustez bai, porque azkenean, ni batez ere hartu nuen leku hau lokalaren gatik. Nire buruan zegoen dena kristalera eta gero ni krepak egiten kristalean. Horrela kanpoko jendea ikusten zuen nire egindako lana. Eta kokapena izan zen kasualidad, gero hartu nintzen Frantziako helmuga zala eta dena suerte izan dut eta ez da. Eta batez ere zintzuk izaten dira zuren negozioan eskitzen dituzun produktuak, hau da, izenak argi uzten du krepak saltzen direla, baina badira bestelako gauzak? Bai, ditu wafleak, nire ditzen diot gofre de pompas, porque dira babel waffle, eta gero eta gehiago saltzen ditut, eta gero ere bai ditut gofre saltxitxa, da saltxitxa bat brotxeta batean, masa de gofrerekin, eta gero ditut bizkotxo txiki batzuk, direla naturalak eta artesanoak bai, da masa bota, gero botatzen diot Nutella edo mermelada eta gero berriro masa, eta gero batenio buelta eta dira bizkotxito batzu artesanalak, naturalak eta egin berriak. Imaginatzen dut honelako negozio batean osagaiak oso garrantzitsuak izango direla, oda naturalak izatean eta momentuan bertan egindakoak, ez? Bai, ni hemen atzean daukat nire sukaldea, eta arrautzekin, irinakin, esneakin, eta saiatzen naiz produktu guztia gero eta gertuenak izaten, orain kaikurekin egiten dut, gauza guztiak, eta bai, hori. Eta zentzu horretan jendeak gustok izango du, ez? Gainera zuzenean, krepak zuzenean nola egiten dituzun egiteko, aukera eskaintzen duzu, ez? Bai, batez ere umeri asko gustatzen, beti egoten da hemen hilara bat umez beteta, eta denako kristalean barraka nola egiten dudan krepa ikusten, eta nire ustez hori azkenean oso publizitate hona da, porque azkenean jendea ere bai ikusten du, argazki ateratzen du, umeri gustatzen zaie, gero bueltatu nahi dute, ez dakit nahiko Eta zentzu horretan,
ere uste dut lagungarria izango dela ere, azken finean sare sozialen bitartez publizitatea egitea eta zabaltzea ez Irunen bakarrik, baizik eta beste herrialde edo herri batzuetara iristeko. Bueno, nire buruan badakit zertan inbertitu, irabazitako dirua zertan gastatu, eta bueno, nire denabiziko gauz izan da diseinadore bat kontratatu eta diseinu batzuk egin, logotipoaren diseinua eta pixkat markari bizi pixka bat eman, eta gero, Irungo YouTuber, hemengo pertsona batzuk gola ezagunekin solastu dut, proiektu batzuk egiteko etorkizun batean, eta ea bisibilidade pixka bat ematen diaten eta jendea ezagutzen duen gure marka. Eta elkarrizketaren hasieran komentatu duzu, krepon batzuk egiteko, ezaugarri zehatz batzuk behar direla edo modu zehatz batean egin behar direla. Zeintzuk dira zuk maneiatzen dituzun sekretuak? Krepa egiteko? Bai. Ez da egin, nire ustez krepak ez ditu sekretu handirik, ez da oso zaila egitea. Ez dakit. Ez dakit, baina ona izan dadin edo jendea berriro itzuli dadin eta jendeak gustoko izan ditzan zeintzuk dira gakoak. Ez dakit, nik krepak betidanik egin ditut, txikidanik, orduan ez dakat zaitasunik egiteko, orduan ez dakit oso erresa iruditzen zait eta ez dakit. Eta etorkizunera begira ez dakit zapore edo produktu berriren bat eskaintzeko asmoa duzu? Saiatzen ari naiz beti rezeta hobetzen edo rezeta aldatzen nahi dut rezeta on bat, eta rezeta on bat aurkitzerakoan hor rezeta hori hartu eta baina oraindik probatzen nahi naiz pixka rezeta aldatzen eta jendeari zein gustatzen zainan gehiago. Eta elkarrizketarekin amaitzeko ez dakit kreperriak nola begiratzen duen etorkizunera, oda zeintzuk diren zure asmoak edo zeintzuk dira eman nahiko zenituzkeen hurrengo urratsak? Nire asmoa da, denaizko hori, diru pixkot egiterakoan nahiko nuke lokala aldatu eta gero jendeari gustatzen barin bazaie eta hori dana, igual etorkizun batean beste lekuetara juten da kreperria. Primeran, zuen pausoak gertutik jarraituko ditugu, eskerrik asko zuen hitzengatik. Zueri, eskerrik asko.